Aitor Zelaia eta Galder Barbado, 2 gazte arabar, 2 militante, 2 lagun. 2019ko otsailean beraien bizitza erabat aldatu zen. Gaueko ordu txikitan, ertzaintzak atxilotu eta 4 urte baino gehiago luzatzen ari den ibilbide polizial eta judizial ankerraren protagonistak bilakatu ziren. Nahigabeko protagonistak. 2021ko urtarrilean, beraien aurkako epaiketa burutu zen Audientzia Nazionalean, Madrilen. Bertan, 4 urteko espetxe zigorra, urtebeteko zaintzapeko askatasuna eta 10 urteko inhabilitaziora kondenatuak izan zirelarik. Kondena horri jarritako helegiten zain 2 urte pasa eta gero, ibilbide judizial luzeegi honen amaierara iritsi gara azken egunetan. Pasaden astean, Auzitegi Gorenaren azken erabakia ezagutu genuen. Auzitegi Gorenak Audientzia Nazionalak ezarritako kondena berretsi egin du. Hau da, Aitor eta Galderren aurkako sententzia egun firmea bihurtuz, errekurtso gehiago ez baitira aurkeztuko. Une honetan, sententzia noiz bete araziko dutenaren zain aurkitzen dira. Aurkitzen gara. Hurrengo egun edo asteetan, espetxeratzeko errekerimendua deitzen dena abiatu behar du Audientzia Nazionalak. Errekerimendu hori, gainera, bat-bateko atxiloketa batekin lagunduta etorri daiteke. Egungo egoera beraz argia da. Hurrengo egun eta asteetan, atxiloketarekin edo gabe, Aitor eta Galder espetxeratuak izango dira. Honen aurrean, zera adierazi nahi dugu. Ankerkeria beste izenik ez duen kasu honen aurrean eta lehenengo egunetik egin dugun bezala, prozesuaren anakronismoa eta krudelkeria salatu nahi dugu. Minetik, amorrutik, baina era berean maitasunetik eta elkartasunetik irakurtzen dugu egoera hau. Minetik eta amorrutek ulergaitza egiten zaigulako 2023 urtean horrelako eraso bati aurre egin behar izana. Euskal Herria aurrera doa. Eskubide zibil eta politikoak urratu eta horrelako injustiziei aurre egiten kateatuta nahi gaituzten arren. Euskal jendartearen gehiengoak aldarrikatzen duen bezala, kartzelak hustutzeko eta Euskal Herria eraikitzeko garaia da, ez kartzelak betetzekoa. Maitasunetik eta elkartasunetik, Aitor eta Galder, gure lagun, kide eta militante politikoak maite ditugulako, eta ez ditugulako bakarrik utziko. Maite dugu herri honekin daukaten konpromisoa. Eta haiek milaka aldiz egin duten bezala, elkartasun golde bat itzuli nahi diegu. Elkartasuna eta elkarrekiko babesa delako herri honek duen baliorik handiena. Eta horregatik izango gaituzue ondoan. Euskal Herri osoko norbanako eta eragile politiko, sindikal eta sozial desberdinei dei egiten diegu, zabalduko diren deialdietan parte hartu eta babes ditzaten, tokian toki burutu daitezkeen elkartasun keinuak zabaltzarekin batera. Igande honetan, ekainaren 4an, Amurrioko Zabaleko ikastetxean, ankerkeria salatu eta Aitor eta Galderri elkartasun adierazteko agerraldi masibo batera gerturatzeko deia luzatzen dugu. Era berean, hurrengo egun eta asteetan, Euskal Herriko txoko ezberdinetan elkartasuna eta berotasuna zabaltzeko deia egin nahi dizuegu. Ankerkeria guztien aurrean, Euskal Herriak aurrera. Aitor eta Galder aske.